La Diana es uno de los momentos más especiales de carnaval junto con Jueves Gordo. Diana da erokeri bat. Dago kidekin, momentuan pasatzea eta disfrutatzea pixkat, goizaz eta egunetaz. Goizeko 8:00 herri osoa ez dakit, baina herri gehiena Tolosako kaletan barrena biltzealako bandanatetik saltoka ibiltzeko. Momentu honetan igual esango dizut bai atxekin oso inauterizalea zelako eta baita amarekin baia dagoela ikutxuta. La Diana es la explosión ya del carnaval y la arrancada hasta el martes a la noche. Uste dut inoiz baino lehenago bukatu dugula. Normalen 10:30 baino lehenago bukatzea zaila izaten da. Bueno, konklusio ona.